Bai, Josema, eta bigarren galdera. Elikagaiak gastronomiaren zati bat dira, eta bertako elikagaiak euskal gastronomiaren zati bat dira, edo nola ikusten duzu? Bai, noski, nik uste bertako elikagairik gabe, etzala egongo hemen daukegun gastronomia. Berez Euskal Herrian daukegun gastronomia daukagu, bueno, alde batetik, Frantziatik oso gertu gaudelako, eta hura da gastronomiaren sehaska munduan, baina gero itsasoa daukegu. Nafarroko baratza bertan daukegu, eskura. Errioxa badaukegu pauso batea. Mendia daukegu inguru bat oso ona, bai abeltzantzarako, bai arrantzarako, bai landaketentzako, eta Frantziaren gertutasuna gehi bidertze bat gara. Azken finean Parisetik Madrila juten zienak, hemendik pasa bartzien, Galizitik Santiago bidea, bueno, Galizitik Galizira juten zienak, Santiago bidea iken, hemendik pasa bartzien, bai ala bai. Azken finean horrek topaketa asko sortu ditu, eta horrek ere laguntzen du gastronomia aberats bat egiten, ze jendea, pasatzen da jendea, uzten du bere jakinduria, batzutan gelditzen da, eta irakusten die bestei nola egiten ditun gauzak. Azken finean denak laguntzen du gastronomia aberats bat edukitzeko. Eta gero, produktuei daukienez, banoski, eta ez bakarrik gure produktuak, ze azken finean produktuk bertako sagarra eta baba kenduta ez dakite produktu asko daukegun esan dezakegula hemen gaudienak. Patata etorri izan 17 edo 18 mendean, naiz da lehenago etortzen hasi, baina gure gastronomian asentatzeko, onja kiwi egiten die landatu egiten die Euskal Herrian, eta onartu beharko dugu zenbat sukaldarik produktori erabiltzen dutela eta euskal sukaldaritzaren barruan egiten dute, eta gainea hemengo produktuak kalitate oso altukoak die. Behintzat, hemen zaindu ditugun produktuak oso modu berezian zaintzen ditugu, ze gastronomia ere oso zaindua da gurea, orduan denak dauke zer ikusirik, baina produkturik gabe ez dago gastronomiarik hori. Eskerrik asko, Josema, erantzunagatik.